gaur San Antonio egune, hemen Gibelian erakusten zerbait ere prestatzen nahi direla, zer da gaurko egunekin banatzen dena eta, bueno, nola egiten da? Bueno, San Antonio egune aspalditik urteak badira antolatzen den zozketa bat izaten da, hemen Elizondon. Lehenago miserikordia edo zaharretxerako antolatzen zen, diru biltzeko antolatzen zen zozketa bat zen eta behi bat zozketatzen zen. Lehenbizko sari bezala, bigarren sari izaten zen zerria, hirugarrena bildotxa eta laugarrena magra bat. Gaur egun, horiek zozkatu beharrean loteak zozkatzen dira, legez ezin delako animalia bizirik zozketatu. Eta horrekin batera, badira ja urte batzuk, ja urte haunitz ere, antolatzen dela halako pixkat plaza giroa sortzeko baztantzopa partitze bat. Eta baztantzopak pixkat baztango udaleko zinegotziek herriarendako egindako lan bezala ikus dezakegu, ez? Bueno, baztantzopa hauek jakiten alda nola prestatzen diren edo... Bueno, bolondrez batzuk baitugu, deitu ditugu, gaurten Benito Elizagoien eta Iban Larratxea, egon dira zopa prestatzen, eta, bueno, dakizuen bezala, baztantzopak ardi zaharraren gantzekin eta haragiarekin egiten dira, eta ondotik zopa hori edo kaldo hori ogi zaharretan bustitzen da, eta bustitzen diren ogi horiek dira baztantzopak. Esker mila unitz eta egun hona pasa. Bai, esker mila zui eta animatu tortzera, hoxe. Egunon. Gaur San Antonio egune zer egiten da Elizondon hau ospatzeko? Elizondon San Antonio egune ospatzeko egiten duguna da boletoak saldu, residentzia laguntzeko. Ateratzen den dirua da bertako residentziari laguntzeko. Boletoak saltzeaz aparte, zerbait gehiago egiten da zozketan aurretik? Bai, gaurko egunean baditugu bertsolariak, zarretxean. Gero hemen plazan oraintxe berean aterako dute baztantzopa, eta ardoan, nahi duenak hartu aldu, eta monetan egiten da zozketa. Bueno, eta gaur launbeta izanik, bertsotutan baino jende gehiago espera da? Eguraldiak ez du laguntzen, ikusiko dugu jendea animatzen den eta laguntzen dion residentziari. Pasaren urtean bazen pixka jende gehiago, izango da gehien bat eguralden gatik gehienan. Jendea animatzen den eta etortzen den laguntzera. Bueno, pues, mil esker. Zeri.
Beita zerriek garai batean sortu oizuten zirrara, baina gaur ere jende hurbildu zaigu plazara, bertara begirazazu zopa inguruan, jendetza dago ta ara, besta mantentzen saiatzen gara, baina hazienda falta da. Besta mantentzen saiatzen gara, baina hazienda falta da. Egia da bai jarri ezkeroz, balkoi ontatik begira, beko aldean hainbertze jende, zer nolako ikusmira, baina ederki ospatzen dute, San Anton horren arira, bastan zoponak baldin badira, denak pozik ari dira, bastan zoponak baldin badira, denak pozez ari dira. Naiz eta txalo zuek ez eskertu gure bertso emaria, umore ona eta irria publikotik nabaria, udaletxeko hainbat langile gaur da zerbitzen aria, ta zoriondu nahiko genuke Iban da sukaldaria, ta zoriondu nahiko genuke Iban da sukaldaria. Iban ta bertze jende ugarik, hartzen omen dute parte, bastan zapoiek fama haundia, egun honetan dakarte, baina oraindik nola gaudengu, mai hortatikan aparte, onak direla ezin dut erran, zoparik probatu arte. Onak direla ezin dut erran, zoparik probatu arte. Ardien tripaz salda bat egin, horra hortxe hainbat datu, gero azafraia gainetik bota, dastatuta konparatu. Balkoi ontatik sekretutxo bat, gaur behar dizut kontatu. Nik ardirikirik ez dut jatenta, ez dut sekulan probatu. Nik ardikirik ez dut jatenta, ez dut sekulan probatu. Egia da bai bastan zopekin, batzuten gera lapuzten,
eta ondoren kostatzen zaigu, tripa zorroare usten, baina alare sopa ederrak omen dituztela aurten, ta bengonzuk probau ezkeroz, gero ez dituzu usten, eta bengoan zuk probau ezko, gero ez dituzu usten. Probatu zazu konbentzitzeko, bitxorrek hainbertze truko, bai azpialdean jendeak ezin dio horri egin uko. Plater bat jantak gero bertzea ez aldira asetuko. Nere ustetan jende horiek gaur ez dute bazkalduko. Nere ustetan jende horiek gaur ez dute bazkalduko. Egia da bai sopa ugari egin dutela gastatu, eta gainera sentimorikan ere ez dute gastatu. Ta ez dutela gaur bazkalduko, naiz egin dezun aipatu. Zure etxera etzizula gaur, badez bada gonbidatu. Zure etxera etzizula gaur, badez bada gonbidatu. Bertsolaria beti zirikan, ta olako talentuan, bihotzetik anari garagu, ez garai mendekuan. Baina ikusi nolako jende pila eta momentuan, beti biltzen da, baino jakizu doainik handen lekuan. Beti biltzen da, baino jakizu doainik handen lekuan. Egia da bai bildu direla, hemen heldu eta gazte, jan eta trago ederki asko, dabiltzala nire uste, baina guztia doan idenik ere etzazule uste, propin pixka bat eman ezkero, ederki hartzen bai dute. Propin pixka bat eman ezkero, ederki hartzen bai dute. Gorape hortan bada, nahiko zalaparta, tandikan ununtza, asita tiraka, erosi boletoak, oi, oraindik birata, oraindik dirata. Boleto kontuak dituzu aipatzen,
erosten dituztela, ez da nabaritzen, ez bada erosten, jauz ez da tokatzen, jauz ez da tokatzen. Hainbat sari potolo, goxo eta bero, boletoak erosi pentsatu ezkero, ni poztuko nintzake tokatuta gero, tokatuta gero. Zozketa hori denok daukagu goguan, zozketatuko baita bersoen onduan, baina neri tokatu behar zaita urtenguan, behar zaita urtenguan. Ta hortako boletorik baote duzuzuk, ez dituzu erosita hemen zaudezut, ta nik nere arkoia pres eta utxik dut, prest eta utxik dut. Arkoia utxa bada, nahikoa iluna, eta ni berriz bole bat erosiduna, eta hori omen da, hemen sariduna, hemen sariduna. Nik batzuk erosteko egin nuen lana, eta karteran ditut boleto handana, eta tokatzen bazait bitxor erdi bana, bitxor erdi bana. Erdi bana horrekin nolako aukera, tokatzen bazaiku gaur jarraitu aurrera, pozioan gogara, biok bazkaltzera, biok bazkaltzera. Hemendik kantatzea egiten da gogor, naiz garen bertsolari txukun eta jator, aizu deskantsu pixkat hartu zagun bitxor, hartu zagun bitxor. Deskantsu pixkat ez da inoren kaltera, askoz politagoa hor dagon platera, deskantsu hartu eta goazen jatera, goazen jatera.
Bertsolariako fama. Txuntxunak ta xistuak ainolako xarma. Orain beraientzako txalo bero bana. Jota fuego aritu dira ordu betez. Gainera irabaziaz nahikoa merkez. Ta jendeak haiengan hainaiko interes. Naiz ta jendeak ez zuen entzuten batek. Izketan barra hortzen ari dira. Zozketaren esperoan ta guri begira. Txartel batzut erosi eta aurrerantza tira. Zopak goxoak ziren gaurkoan sikira. Oraindik jendea jantaian ari da. Ume txikiak berriz helduei begira. Umeak hor jostetan jira eta bira. Denak ola ibiltzen balira zikira. Umeak dauden lekun giro ona bada. Umearen asotxa irrita algara. Ume gutxitxo hemen dugu behar bada. Baina etorri dira gaurkoan plazara. Bueno ta laizter egin behar dute zozketa. Hemen dauden batzuei sakelak uspeta. Nik sakelean ditut hainbat papeleta. Gero izango dute hainbat berriketa. Guztiok nahi dutelako sortea hain ona. Plaza honetan dira esperun egona. Zozketaren esperun Andre eta gizona. San Antonek dulako gaur egun ere sona. Ta azkenean plaza dago arras polita. Gero nire alaitzen naiz hori ikusita. Ta herriko etxea egina bisita. Besta eder bat ospa bengoan hasita. Gainera denbora ere daukagu ateri. Guarda solan azpian ez gaude igeri. Jendea lasai dagola ez alda nabari. Batzuk solasin eta bertzik adi-adi. Zapeladun gizona bastoi eta guzi. Nonbait zutik ibiltzen ez zuen ikasi. Gure lehen bertxotikan hemen dut ikusi. Berare bersolaria omen dugu kasi. Zopak jaten ditu eta bertsoa kantatu. Baita bertso saioa oiduna maitatu. Gainera etxian badu norek entrenatu. Eta bertzeak jaten hain nola gozatu.
Bueno, ta entzun gaituzte baina txalorik Jendeak ez baitu jartzen hainbertze interes. Ta gu hariko algara pixka bat aldrebes. Txalorik gabe kantatzen ez da horren errez. Eskuak astatzen dira ta txaloak joka. Gaur hotza egiten du ta ez zaigu inporta. Alperrik egiten dugu hemendik mokoka. Guk gure lana egin ta zortea opa. Ta bukatuko dugu bertso saioakin. Ia bukatzen dugu ta bertso honekin. Guk jada gure lana nahiko dugu egin. Egun eder bat pasa denok elkarrekin. San Anton ginun gaurko egunez, ta Elizondon ze plana. Musikariak alaituazta, piztuaz parean xarma. Ta zopa ederrak egin dituzte, ta etorriak gugana. Guk jadanikan saioa egin, orain zozketan afana. Eskerrik asko etortzeagatik, hartu besarkada bana. Lenda biziko sukaldarie, nolako lana txukuna. Ederki asko bete baitute, gaurkoan ere jarduna. Denbora ere ateri dago, naizta pixka bat iluna. Eta gu ere orain bagoaz, hori da gauz ezaguna. Goxo-goxoa pasazazute, denok San Anton eguna. Eskertu Bittor Talaznei beren saioa, txalo bat egindako eta oino batuze 5 minuto boleto erosteko, animetzen pasate. Ekainek, 10rekoak inarrek eta batetik 10erakoak aroak. Bueno, hasiko gara laugarren sariarekin, 100 eurotan baloratutako saski bat, Baztango Zaporeak taldeak sortuta egindako saski batekin, han ikusten aldituzue pareko eraikinean, zeintzu diren premioak, eta hasiko gara bada laugarren sariarekin. Venga, aterako dugu batetik 10erako zenbakia, aterako du aroak. Bueno, oineken los nervios del directo, prestatu beharra dugu, espera bizka. Bost mila 500 txartel inguru saldu dira, orduen premio guztiak hain dire 1000etik goiti, 1000tik 6.300-400etaraino. Ados? Hortaz ari gara prestatzen boletoena. Eta, bueno, hasiko gara, aroak aterako du laugarren sariko unitatea. 3.
laugarren sariko 10enekoa Inarrek aterako du. Bat bakarrik, Zazpia. Ekainek aterako du 100ekoa. Sei. Eta orai, Xanek aterako du 1000koa. Berriz ere, 6. Beraz, 6.693. Ez dago saldue, beraz, berriz ere zozkatuko dugu laugarren sari hau. Venga, aterako dugu lehenbizko unitatea. Bat. Zazpi. Bost. Eta Xanek. Bi. 2.590 bat. 590. Hemen behitiko gure udaltzainak Xabi Uartek saldua. Bibazu. Guazen 3. sarira, berriz ere hasiko gara unitatetatik. Bost. Zortzi. Bederatzi. Eta bat. Hemen 1900 eta 408. Vale? Ongi da. Hau saldua da ere, Ziaurriz Arategian saldua. Bigarren premioa, hasiko gara berriz ere, aroarekin. Bort. 0. Lau. Eta 2.400 eta bort. Milar Arretxean saldua, zenbaki hau. Eta azkenik, premio potolena, lehenbizko premioa, 500 euroko baztango zaporeaken produkto lote bat. Hasiko gara berriz ere aroarekin, unitateak. 3, 7, 8, eta bat. Beraz, 2026ko San Antoneko premio nagusia, 1.893. Vale? Bat, 8, 7, 3. Idoia Ilapandegian saldua. Orden, hoxe, unekin eskermile denei etortzagatik, animatu jende gehiago etortzera, soberatu dira zopak, ekarriko dugu hogi gehiago helden urterako, eta eskermile etortzagatik denei.